This meeting is being recorded. Bueno, ongi etorri guztiei, eta aurko esan duen bezala, mintegi hauek kokatzen dira testuinguru jakin batean, eta, bueno, mintegi hauek ikusten dugu beharra nazioarteari begiratzeko, nazioartean garatzen ari diren hizkuntza politika ezberdin eta ausartei erreparatzeko, hortik ikasteko eta Euskal Herrian aplikatu daitezkeen irakaspenak ateratzeko. Orduan, azaroan zehar astero mintegi bat eukiko dugu, lehenengo hau enekok, eneko izango da hizlaria, hurrengo astean izango dugu Kataluniatik Eva Pons, hurrengoan Kanadatik, Quebeketik Daniel Tar, azaroaren hurrengo Alan Uartetatik Elisabeth Naukler, eta azkenekoa bukatzeko Flandriako Wilfried Bandaele izango da. Jungo gara gogorarazpenak bidaltzen, baina pixkat ikuspegi orokorra izateko hasi aurretik, horiek izango dira mintegi sorta honen hizlariak. Eta gaurko bi gonbidatuak aurkeztuko zaituztet. Hasieran Eneko Erauzkin, Ibartarra eta enpresa zientzietan lizentziatua, ekintzailea Estonia 2007tik, eta Kaixo Estonia elkarteko presidentea. Eta, saio hauetako bakoitzan eukiko dugu errelatore lanetan pertsona bat, bukaeran eukiko dugun mintegi batean eredu bakoitzaren sintesia edo eramango duena, eta kasu honetan Gorka Julio daukagu, informatikako ingeniari teknikoa, Talaioskop enpresa kooperatiboko bazkidea eta Olatuko sareko kidea. Zuen deskribapenean gero zezegitu nahiko bazen dute, gehitu lasei. Orduan, Eneko nahi duzunean, hasi zaitezke. Bale, hasiera batean, daukat eta neukan prestatuta kriston presi bat. Eta presi hori egiteko, presi da uste ezagutzen duzuela aurkezpenak egiteko software bat, eta presi hori berden moduan egiteko, eskatu nien laguntza Estoniako unibertsitate zuzendari bateri, Anzori Barkalaia. Eta Anzori izan da pixkatxo bat aurkezpen hau laguntzen ekin dena, baina gauza da eskatu diala gaur aurkezpen hori edo esan dezagun presi hori egiteko. Zergatik horrekin paper bat egin nahi dau. Anzori da estoniarra, baina gurasoak georgiarrak ziran. Eta eskatu dit Georgia, Estonia eta Euskararen konparazio bat egin nahi du, hiru nazioen artean. Orduan eskatu dit pizkatxo bat mantentzeko presentatu gabe aurkezpen hau, aurkezpena egingo dizuet orala, eta gero esan genuen moduan, mendikan hiru astera edo, beraia prest daukanian paperra, bidaliko dizuet presia, zuk zakabanatzeko eta egiteko, eta hori datu gogorrak eta datu interesgarriak agertuko dira. Orduan, ni ez naiz hizkuntzalaria, enpresa munduan nago, eta beti interesatu zait praktikotasuna. Eta baita ere gauzen zergatia, hau da, historiaren zergatia. Hau da, zergatikan Estoniar hizkuntza, euskera baina askoz ere egoera hobean dagoen, naiz eta beren hasierak gureak baina askoz gogorragoak izan ziren. Orduan, gutxi gorabehera 14 puntutan, nahiko pixkat nabil eta pixkat azkartxoago egingo dut, pentsatzen nuena baina azalduko dizuet pixkatxo bat zein da Estoniaren kontekstua, Estoniar hizkuntzaren kontekstua, nola lortzen duen Estonia bertan izatea hizkuntzik indartzuena, kulturarik indartzuena, hori ez da gertatu kasi 10 mendetan, eta zein da pixkatxo bat aurrera begira, zer da beraien beldurrak eta zer dira beraien aukerak, beraik ikuste duten moduan, ezta? Orduan, gauza da, zehatuko naizela, ea sartzen zaidan nahi badu, ok. Beti dazkat arazoak PowerPointarekin, sartzeko Zoom barruan. Zergatik entzara sartzen?
Vale, perfecto. Ez dira usten sartzen hau. Vale, aurkitzen duan bitartean nola sartu, azalduko naiz gauzak azaltzen. Vale, lehengo puntua da Estonira. Estonira sortzen da, edo inork ez daki precisamente nun sortzen dan, baino hizkuntza fino-ugrekoa da. Eta euskararekin konparatzen badugu, Estonirak izan duen abantaila, izan da beti izan ditula anai-arrebak, hizkuntza anai-arrebak bere inguruan. Euskarak izan ez ditxun moduan. Euskarak beti izan du, esan dezagun anai bakar bat, ezagutzen duguna, dala Akitenera, eta Estonirak beti izan ditu, Livoniera, finlandesera, samia, kareliarra, bepsa, maria, hizkuntzazko, balio izan zaiola, esan ezagun beti nolabait familian egoteko. Eta hori da zerbait guri falta izan zaiguna. Hemen ez segundu bat mezen zabar lortzen duan hau sartzea. Tira usten. Hemen baimenduta daukazu pantalla Bai. parte. Baina ez dakiz gatikan beti izan ditut arazoak honekin, eta ez dituzten sartzen. Vale, ez dakiz gatikan ez dira usten sartzen hemen barruan. Ez dakiz gatikan. Agian zorik password berria jarri dio, eta horretikan ez dituzten sartzen. Baina, azalduko izuet naukana prestatuta hemen albuan daukat, eta horrekin pasalduko dizuet. Orduan, Estoniara beti izan ditu hizkuntzak bere inguruan balio izan zaizkionak beti isolatuta ez egoteko. Eta izatez, hizkuntza guzti hauek, hizkuntza fino-ugrikoak, 12. 13. mendera arte, erabat Europatikan kanpo egon ziran, eta askatasunean egon ziran. Esan dezagun, fino-ugriar talde bakoitzak, bere territorioa zuela, gaur egun ere oso antzekoa den territorio horretan, eta esan dezagun mendebaldeko Europarekin eta harreman oso gutxi izan zuen. Eta horrek beraien hizkuntza eta beraien kultura zabaltzeko balio izan zien mende askotan. Hori guztiak aldatzen da 12. 13. mendean, nun eta komertzioa handia dago, esan dezagun Asia eta Eskandinaviaren artean, batez ere gatzarena, eta hor alemanek erabakitzen dute inbazio bat egitea, eta territorioik bere eskutan jartzea. Eta hortarako, estoniarrak ez direnez kristauak, egiten dutena gurutzada bat. Gurutzada bat antolatzen dute, deklaratzen dute estoniarrak eta inguruan dauden tribu guztiak ez dutela kristauak direnez balio pertsonalik, ez direla pertsonak, eta gerra santu bat egiten dute. Eta 20 urte eta gero lortzen dute territorio hori guztiek konkistatzea. Gogorra izan zen gertatutakoa, baina gogorragoa izango da gertatuko zaiena hori eta gero. Eta hori izango da automatikoki alemanak bihurtze dituztela estoniar guztiak glebako jopuak. Hau da, ez dituzte pertsonak moduan tratatzen, baina hemendik aurrera izango dira esklabuak, lurraren esklabuak. Izan ere, estoniarrak ez dute beraientzako izenik 19. mendera arte. Ragbain imezek deitzen zian, edo lurreko jendea, baina ez zuten estoniar izena oraindik jarrita. 8 urtez, alemanek kendu egin zietelako bere ezazkaten pertsona izateko aukera guztiak.
Izan ere, alemanak boterea galdu, potere politikoa galdu, eta suediarrak etorri zirenean, suediarrak inkluso esklabu moduan saldu egiten zituzten pertsonak hor barruan. Eta bakarrekan lortu zuten kultura itxi bat izatea beraien artean, eta nahazten etzena ez alemaniarrekin, ez suediarrekin, ez polakoekin, eta gero ez eta errusiarrekin nahazten ez zena. Azken batean glebako jopuak zirelako. Estoinar batek adibidez, ez zuen aukerarikan alemana ikasi eta gizarte mailan igotzeko. Odola, etzen ez alemana, etzin zuen bere estatusa aldatzea. Edo ezin zuen adibidez, Suedia batera jun. Edo alako ezer. Eta horrek oso gizarte itxi eta pobre bat sortu zuen Estonian. 16. mendean aldaketa txiki bat dago, eta nahiz eta glebako jopuak izan, alemaniar nobleak konturatzen dira behar dutela Errusiarekiko eta Suediarekiko norabaiteko barrera edo halako muga politiko eta kultural bat. Eta egiten dutena da luteranismoa ekarri Estoniara. Eta luteranismoarekin egiten dutena da 1525. urtean luteranoak bihurtzen dute herrialde guztia, eta doktrina luteranoa estoniraz idazten dute. Eta hori da idatzita dagoen lehenengoko liburua estoniraz, 1535. Urtean. Eta 1535. Urtean, ia 1750 urtera arte, ez daude liburu gehiago idazten estoniraz. Zergatik naiz eta estoniar hizkuntza existitu, mantentzen da erabat familia mailan. Eta ez dauka inolako presentziarikan, ez komertzioan, ez industrian, ezertan ere ez. Baina hor dago benetako eraldaketa bat gertatzen da 18. mendean, nun eta Katarina Handiak erabakitzen du bukatu egin behar dela glebako jopuekin. Eta pixkanaka saiatzen da Errusia transformatzen. Garai hortan, alemanak entidade politiko moduan desagertu egin dira, Estonia bukatzen du Errusiaren eskutan, Iban Terriblaren eskutan gelditzen da, hortikan aurrera, baina nobleak mantentzen dute beraien, esan dezagun, preponderentzia soziala. Hau da, bereik dira Estoniako masterrak. Gertatzena, Errusiako erreginari diotela, esan dezagun, bere poderea Errusiako erregen esku gelditzen dela, edo berari zin egiten diote politikoki, beraiek mantentzeko dazkaten abantaila guztiak. Eta Errusiarrak ez dira tontoak, eta konturatzen dira azken batean kontrola izateko Estonian, eta Estoniak abantaila bat dauka, eta da itsasoa toki askotan ez dela izosten neguan, orduan oso interesantea zen Errusiarrak territoriori mantentzeako, mantentzea ere beraiek esan ezagun estoniarrak bere alde. Orduan hasi ziren lehenengoko glebako jopuak askatzen Estonian hasten dira. Eta estoniarrak aurkitzen dira lehenengoko momentuan askatasun batekin, baina sozialki erabat erreprimituak oraindik ere. Eta orduan gertatzen da zerbait benetan harrigarria, eta harritasun hori da azken batean estoniarrak eta batez ere emakumeak konturatzen dira nahi badutela bizitza hobeago bat izan, hezkuntza behar dutela izan. Eta hezkuntza hori izateko konturatzen dira irakurtzen eta idazten ikasi behar dutela. Eta liburu bakar bat dakate estonieraz, da 1535ko doktrina famatua, doktrina luterano famatua. Eta nahiz eta estoniarrak kristau ez sentitu, nahiz eta baduten tradizio batzuk mantentzen direlako, liburu hori erabiltzen dute emakumeek bata besteari erakusteko estonieraz. Eta hori da Euskal Herriko dagoen desberdintasunikan nabarmenena. Eta da, 17, 18, 19. mendean Euskal Herriak badu norabaiteko libertate ekonomiko bat, Euskaldunak askeak dira, Europar gehienak baino askeagoak dira, egoera ekonomikoa Europa guztia baino askoz hobeagoa da Euskal Herrian garaia hortan, baina gure nobleziak eta gure aberatzek ez diote euskerari estoniarrek ematen dioten garrantzia emoten. Eta hori mantendu egiten da denboran. Mantentzen da denboran, zeren eta estoniarrek beraien borroka 18. mendean, ez da izango independentzia lortzeko borroka bat,
baizik eta hezkuntza estonieraz izateko borroka bat izango da. Izan ere, 1880 urtera arte, estoniarrek ez dute eskatzen inolako autonomiarikan. Eskatzen dutena da hasiera batean, beraien eskolak estonieraz izatea, lehenengoko heziketa hortan. Urteak junala, eskatzen dute bigarrengo hezkuntza estonieraz izatea. 19. mendearen bukaeran eskatzen dute unibertsitatean estonieraz ikastea. Ez diete uzten, eta aberats gehienek egiten dutena da Helsinkira jun. Finlandiarrak bai izan zirelako gai, esan dezagun, hizkuntza finlandesez izatea estoniarrak baino lehenago, eta unibertsitateak prest daude. Orduan, nahiz eta finlandesez ikasi behar duten, beraiek jasotzen dituzte estoniarrak, eta elite bat formatzen dute. Eta elite hori bueltatzen denean estoniera eta dirua lortzen duten neurrian, diru abertzalea da. Erabiltzen dute hezkuntza estonieraz izateko. Eta hori da, esan dezagun, Euskal Herrian gertatzen ez den prozesu bat. Ez dago, ja 15. mendean, 16. mendean, badazkagu eta badakigu liburu nahiko argitaratzen direla beste toki batzuetan konparatuta, ez eta badakigun dakagula euskaraz hitz egiten duen nolabaiteko elite bat, hori ez da eramaten gizartera. Eta gure gizartean, arazoak kristautasunean eta foruetan eta desberdintasun sozialetan daude pixkatxo bat girotuak mende horietan, eta estoniarrek ordea egiten dutena da hezkuntzan erabat fokalizatu beraien aspirazio guztiak. Eta 1871 urtean, estoniarren 80% alfabetatua da. 80%. Eta horrek egiten duena azken batean da, estoniarrek bere identitatea era oso solido batean izatea zer eta nor diren. Eta hor hasten dira estonieraz idazten, hasten dira beraien hezkuntza programa guztiak estonieraz egiten, eta hori izango da, bere momentuan lortuko dutena, independentziarako bere bidea izango dena. Hala ere, independentziak ez du horrelako indarrikan Estonian, eta autonomia bat izateko lehenagoko intentzioa 1880 urtean gertatzen da. Eta hor eskatzen dute autonomia bat, baina autonomia hori da bigarrengo hezkuntza estonieraz izan ahal izateko. Ez dute halako beharrikan ikusten momentu hortan, mugimendu independentista bat edo abertzale bat sortzeko. Nahi dutena da, hezkuntza hori, progresio hori mantentzea. Eta azken batean, Estoniako independentzia sortzen da, edo aukera sortzen da 1905 urtean, lehengo aldiz, nun eta Errusian gertatzen den revoluzio horren barruan, alde soziala izaten du bai Errusiako imperioan guztian, eta baita Estonian ere, nun erabiltzen da alemaniar elite horiek potetetikan boteatzeko, Estoniatikan. Eta lortzen dira, azken batean, bereik zakaten, alemanek zakaten, esan dezagun preponderantzia ekonomiko eta soziala, ezabatzea 1905 independentziarekin, edo revoluzioarekin. Eta revoluzio hortan ere lortzen dute gauz bat, eta da lehengo estoniar taldea Tartuko unibertsitatean sartzea. Tartuko unibertsitatea da Estoniako unibertsitatikan garrantzitsuena, Europa iparraldeko hirugarrena, eta beti egon zen Suediarren, Poloniarren eta Alemaniarren eta gero Errusiarren eskutan. Eta Errusiar garaian, etnia bakoitzak bere irakasle taldeak zituen, korporazioan deitzen direnak, eta Georgiarrak, Armeniarrak, Errusiarrak, Alemanak, Finlandiarrak, Suediarrak beraien korporazioa zazkaten, baina estoniarrak ez. Eta 1905 eta gero lortzen dute lehengo korporazio horiek sortzea. Eta lehengo ikasleak lortzen dutenak Estoniako unibertsitatean sartzean, ez eta oraindik estonieraz ez duten ikasten, berarien ikurrina bihurtuko da nazioaren ikurrina. Eta hezkuntza eta Estonia ezin dira banatu. Hezkuntza, hizkuntza eta askatasuna beraientzako gauz bera dira. Orduan, lehengo gerra mundiala heltzen da, estoniarrak Errusiarrekin borrokatu egin behar dute, revoluzio sovietikoa dator, kaosa dator, eta kaos hortan, abertzale talde txiki batek erabakitzen du
Estoniak independentzia lortu beharko lukela momentu hartan. Eta txiki esaten dut, gizartearen 0,5 bakarrikan zegoen independentzia horren alde. Eta Estoniako independentziaren deklarazioa egiten dute 1918 urtean, eta bakarrikan 20 pertsona juten dira taiinera independentzia hori aldarrikatzera. Así que Estoniako intelektual horiek, Finlandian ikasi dutenak eta argi daukatenak independentzian dela bidea, idea bat daukate. Eta ze baten esate dute Estoniarrak oso praktikoak dira, beraz independentzia lortzen badugu, Alemaniarrek zuten lurralde eta lur guztiak kendu eta Estoniako gerran borrokatzen duten veteranoi emango diegu. Urrengo gunean, 20.000, eta literalki urrengo gunean, 20.000 bolondrez euskaten independentziaregatik borrokatzeko. Eta hor beste abantai bat daukate, Euskadirekiko, eta da inglesek interes handia zaukatela Errusia mintzeko. Inglesei berdin zaie, txarra egotea, Putin egotea, Gorbatxov egotea, dena delakoa. Beraientzako Errusia beti izango da, eta beti izanen da, etsai bat. Orduan, Estoniarrei laguntzen die, guri lehen eta biziko karlistadan kontra egiten diguten moduan beraie alde egiten diote, eta lortzen dute independentzia. Eta independentzia lortzen dute 1921 urtean, nahiz eta de facto 1919 ja independentzia lortzen duten. Eta egiten duten lehen eta biziko legea da Estoniar heziketarena. Eta lortzen dute lehen da bizikoz Estoniar hizkuntza izatea Estoniako herrialdean beharrezkoa. Hori da beraientzako gozarikan importanteena. Egin duten lehenko legea, estonieraz izatea hezkuntza guztia, unibertsitatea barne. Eta pobreek ere hezkuntzara esan dezagun ahalik eta ahalmen handienekin sartzeko, egiten dutena da Alemaniarrek zituzten jauregi guztiak konfiskatu egiten dituzte, denak, eta eskola publiko bihurtzen dituzte, denak. Eta lege hortan barnean, baita ere, ume guztiek daukate eskolak janzteko eta jaten emateko agindua. Hau da, dakaten diru gutxiarekin egite dutena dena hezkuntzan sartzen dute. Eta horrela lortzen dute, 20 urtetan erabateko aldaketa. Eta bai ekonomikoki, bai sozialki, Estonia sortu egiten da. Momentu arte zan intelektual bat, gutxi gora bera, baina 1920 urtetik 1940 urtera, intelektual guzti horiek, Estoniataz amestu egin zuten intelektual guzti horiek, lortzen dute aberri bat eraikitzea, Estonieraz. Baina, klaro, Estonieraz ja hitz egiten zan, esan dezagun 1860 urtetik aurrera, de facto Estonieraz zan hizkuntzarikan garrantzitsuena Estonian. 20 egunkari bat zituzten, inkluso San Petersburgon idazten edo imprimatzen zan, Estonieraz egunkari nahiko potente bat, eta nahiz eta Estoniarrak oso gutxi izan, garai hartan, 1,5 milioi ingurukoak izan, lortzen dute erabat kulturalki eta sozialki erabat barantzea. Nun eta Euskal Herrian, azten gara pizkatxo bat, bigarrengo karlista eta gero, pizkatxo bat Sabinoaren etortzen da, azten gara gauzak pizkanaka era zentzua bertzale batean egiten, baina beti ere hizkuntzari ez diogu eman bereek ematen zioten garrantzia. Eta gauzak horrela, 1929 urtean, 1929 urtean, bere garaian Estoniar komunistak zirenak fascista bihurtzen dira, literalki, zegatik anoin lurrak dauzkatenez ja propietarioak dira, eta elekzioak irabazten dituzte. Eta Estoniako presidenteak eta armadak estatu golpe bat ematen dute, eta estatu golpe horren bitartez lortzen dute fasistek gobernuan ez sartzea hor barruan. Gauzak hala, sobietarrak etortzen dira, eta sobietarrak 1940 urtean, Stalinaren eskutikan, herria konkistatzen dute, presidentea Errusiara eramaten dute, eta Estoniar intelektualitate guztia garbitzen dute.
Hau da, maisuak, irakasleak, intelektualak, zeren eta azken batean beraien idea zen Estoniako gizarte berri bat sortzea, klaseari zuzendua. Eta hortarako, esan dezagun, Estoniar gizartea, berezko gizartea desagertu egin behar zen. Herria bai, baina bakarrikan sozialismoara zuzendua, politika horren barruan. Orduan, Estoniarentzako gertatzen dena, batez ere 1940 eta 1941 urtean gertatzen dena pentsaezina da, pixka bat Euskal Herrian Frankorekin gertatzen dena, inkluso nik esango nuke pixkat ere ez zela gogorra izan, Euskal Herrian gertatuarekiko konparatuta, baina Estonian beti utzi izan du hori, halako marka bat utzi izan zuen horrek. Eta hori dela eta Stalinek, Bigarren Gerra Mundiala eta gero, erabakizun Estonira, Finlandesa, Letoniarra, Ukrainiarra, Belorusiarra, Georgiarra, Armenioa eta Kazajoa, izan zitezkeela, esan dezagun, Sovietar herrialdeen hizkuntza edo kohizkuntzak. Beste guztiak desagertzen bat ziren askoz ere hobeto. Azken batean, Stalin nahi zuela zen, lortzea generazio bakar batean, homo sovietikusa sortzea. Hau da, sovietar gizonak sortzea, klaseari zuzenduak eta ez etniari edo kulturari begiratuak. Orduan, estoniar hizkuntza eta estoniar eskolak eta estoniar liburuak uzten dira estonieraz publikatzen, baino ez dira bakarrikan uzten dira sozialismo hori eraikitzeko, Stalinek buruan zaukan sozialismo hori eraikitzeko begira, egiten ziren hori bakarrikan. Orduan, urteak gogorrak izan ziren, baino ez frankismoak edo hasierako frankismoak Euskal Herriakiko izan zuen indarrarekin edo zuntzipen gogorrekin begiratuta. Estoniar eskolak funtzionatzen jarraitu zuten, egunkariak funtzionatzen jarraitu zuten, eta izan ere gaur egun dauden egunkari eta telebistak eta denak Sovietar garaian bazeuden. Gero ere beste gauza gertatzen zen, eta da, dependentzen zen Errusiako Partido Komunistaren politburuko zuzendaria, Brezhnev edo dena delakoa, bakoitzak bere ideak zauzkan, eta horrek aldatzen zituen pizkatxo bat estoniarekiko ekartzen ziren politikoak Moskutikan. Eta zenbat eta gehiago irakurtzen dudan garai hortan, iruditzen zait oso antzekoa dela azken batean Euskal Herrian gertatzen dena. Depende ze gobernu dakagun Madrilen, azenolako hezkuntza politika ematen diguten edo onartzen dan. Orduan, garaiak nahiko antzerakoak gertatzen ziren garai hartan. Eta 1980 urtean, ja independentzia heltzen da bigarrengo aldean, Sovietar Batasuna denok dakizuen moduan edo denok dakizuen faktoreak direla eta jauzi egiten da, eta estoniar gizarteak berriro kontrola hartzen du bere herriarena, eta hor ere hasten dira pixkatxo bat politikak pixkat aldatzen zentzu esan dezagun nazional bateri begiratuta. Lehengoko Estoniako gobernuak 1991an 27 milioiko presupuestua zaukan herrialde guztiarentzako. 27 milioi euro herrialde guztiarako. Hori izan beren presupuestua. Eta horietatikan 7 hezkuntzara eta hizkuntzara zuzenduak ziren. Gaur egun Estoniako izan dezagun ekonomiak edo gutxi gorabehera Euskal Herriaren erdia edo eren bat da. Baina populazioa ere eren bat da, gutxi gorabehera. Eta kulturari eta hizkuntzari bere ekonomiaren 5% gutxi gorabehera da zuzentzen dena hor barruan. Gaur egun Euskal Herriak gutxi gorabehera 750.000 hiztun ditu, Estoniarak ditu 900.000, naiz eta beraiek 1,5 milioi esate duten, izan ere 900.000 izango lirateke hizkuntza hori hitz egiten duten jendeak. Eta adibidez konparketa batzuk egiteko, hori buruz, kurioso bada, euskeraz, pasadan urtean 1558 liburu argitaratu ziren euskeraz,
Euskal Herriko edo Euskal elkarteko 50%, nun eta estoniraz 2009 liburu argitaratu zian estoniraz, Estoniako produkzioaren 80% egin zan. Gero, konparatzen baditugu adibidez, estonira eta euskera beste zentzu batzuetan, estoniraz urteoro 8 film ekoizten ditu estoniar hizkuntzaz, 4 dokumental, eta normalean urteoro ateratzen du animaziozko filma bat. Hori dena estoniraz. Errusieraz ere egiten da normalean bat eta bat. Egiten da, Estoniako gobernuak dirua jarrita hor barruan. Konparatzen badugu Estonian adibidez, kulturgintzan edo egunkaritan, berriak gaur egun uste 75.000 ale inprimatzen ditu. Estoniako egunkari nagusiak postimez 74.000 egiten ditu. Baina globalean 300.000 ale inprimatzen dira Estonian egunkari guztiak hartzen baditugu. Eta adibidez, internetei begiratzen badiogu, 56.000 ikusle egunero edo bizitari ditu berria egunkariak, nun eta postimez bakarrikan 1.500.000 ditu. Eta Estonian 3 milioi bizitari dituzte globalean hor dauden guztiak. Euskal Herriko kultura nahiko desertua da, eta Estoniarekin konparatzen badugu argi dago ezberdintasuna hiztunen artean 300.000koa bakarrikan dela, nahiz eta 700.000 horietan askok hitz egin bai, baina erabiltzen ez dituen jendea den. Baina gutxi gora bera ezberdintasun produkzioa 10-etik 1 doia. Hau da, Euskal Herriak 1 egiten badu, Estoniak 10 egiten du. Eta digitalki Estonia da interneten munduan dauden 30 hizkuntza aktiboenetarikoa. Zenbaki globaletan. Eta hori azken batean adierazten duena da Euskal Herriak ere, euskerak ere aukera izango luela gauzak horrela jungo balira. Pixkat azkar egin dut, berandu nabielako. Baina galdera badituzue, gero prezia aurkezten dudanean, askoz ere akademikoagoa izango da, datuekin eta denarekin. Baina, galdera badituzue. Norbaitek galderarik baldin badu edo txatean idatzi edo eskualtza eta bota edo... Nik eneko, mila esker aurkezpenaren gatik, nik jakin nahiko nukena da, Estonian hizkuntzen estatuta zein da. Estoniera hizkuntza ofiziala da, eta beste hizkuntza bezala errusiarra litzateke, komunitate handi batzek hitz egiten duena, eta zein da bere estatus ofiziala. Oso galdera hona da, zergatik azken batean, orain arte koofiziala zen, naiz eta koofizialtasun hori etzan legala. Hau da, hizkuntza bakarra Estonian onartzen zena zen Estonira. Eta hori da, esan ezagun, hizkuntza nagusia. Errusierari ematen zitzaion nolabaiteko estatus berezi bat, baina legalki etzegoena erabat normalizatuta. Hau da, 1923 urtean, Estoniak egin zuen lege bat, esanez, Estonian zeuden hizkuntza gutxitu guztiak estatuaren laguntza izango zutela. Eta komunitate bakoitzak, bai juduak, bai suediarra, bai alemanak eta bai rusuak, beraien kultura izateko aukera izango zutela. 1981 urtean, egin zutena zen, Estoniaren hizkuntza bakarra Estonira da. Baina, lege 1983ko lege hori erabilita, emango duguna da laguntzak, esan dezagun, koofizialak izateko, ez eta papelean koofizialtasun hori onartzen ez den. Zer gertatzen da gaur egun? Eta hori izan da, adibidez, interesa handiko gauza gertatu duena. Ukrainako gerra hasi eta gutxira, beldurantia zegoen Errusiako minoriak agian Errusiaren alde egingo zuelakoan. Orduan, debate ikaragarri bat egon da, eta dago, gaur egun, Errusiera hizkuntza sistematikan kentzeko. Eta bakarrikan, esan dezagun, demodeloa egotea
Estonia guztian. Eta ez berreun, dagoen, esan dezagun, Estoniako EAJ bat izango litzatekena, eskubi bat, baino alde sozial nahiko nabarren batekin, kanpaina bat egin zuen, eta toki guztietan, geltoki guztietan, toki guztietan jarri zuen, bi kartel. Kartel batean gorriz, errusieraz hitz egiten baduzu, jarri zaitez hemen. Eta beste urdinez, estonieraz hitz egiten baduzu, jarri zaitez hemen. Eta kriston bronka egon zen. Bereik nahi zuten adierazi da, esan dezagun tolerantzia garai hori bukatu egin behar dela, eta estoniara bagara denok, hizkuntza bakarra behar dugula izan, estoniera. Eta nahi zuten azan pizkatxo bat bizualizatzea ezberdintasun hori. Eta gaur egun legea prestatzen nahi dira, esan dezagun Estonian bakarrikan D eta agian B modelo bat egotea. Eta bakarrikan Estonia izango da hizkuntza ofiziala, ume guztiek estonieraz ikasi beharko dute ondo hitz egiten, eta errusiera mantenduko da, norbaitek finlandesa edo errusiera edo inglesa ikasten badu, alboko moduan. Eta hori da esan dezagun errusiar komunitateak maite duen gauz bat. Beraien eskolak dituztelako, eta estatus legal hori galtzeko daudelako. Nik badaukaz galdera bat, ez nekien mundua, interneten dauden hizkuntza erabiliena artean edo, 30 horiekak aipatu dituzu, estoniera hor dagoela. Hori zer da, egiten den inbertsioagatik edo... Ez, hori azken faktorea da, Estoniak 2001 urtean, 1990 urtean, erabakizun zer egin beharko dugu esan dezagun etorkizunara begiraka. Ez daukate industriarikan, ez daukate matea primarikan. Orduan, daukaten gauz bakarra zen, esan dezagun hezkuntza. Ja Sovietar garaian, instituto teknologiko oso garrantzitsuak eta zibernetikakoa tailenen zeuden. Orduan, konturatu ziren gehienak baino lehenago internet etorkizuna zela. 1991 urte hortan, Estonia bakarren 27 milioi euroko presupuestoa zuenelako estatu guztirako, erabakizun zituen kable elektroniko guztiak aldatzea eta berria jartzea, fibra jartzea Estonia guztian. Finlandesek esan zieten, lehenguzuak, ez aitzeste arduratu, guk entzea goiaz gure sistema zaharra eta zure emango dizuegu. Eta horrekin bizi zaitezkete duro bat ordaindu gabe. Eta Estoniak ez zuten, dugun diru apurra teknologia berrietara doiaz. Zergatik, uste zuten hori izango zela, esan dezagun, estatuaren edo Estoniaren aukerarik handiena, enpresak eta dirua sortzeko. Orduan, erabaki zuten diru gutxi daukagunez, burokraziak kendu egin behar dugu, baina zerbitzu guztiak eman. Eta hori guzti hori egin behar dugu gizarteak probetxu atera dezan erabatean. Orduan egin zuten azan, Estonia sortu, Estonia elektronikoa. Nun eta egin dezakezu edozen, eskondu eta etxe bat saldu kenduta, beste guztia Estonian elektronikoki egin dezakezu. Azterketak, dokumentazio guztia, burokrazia guztia, zerbitzu sozialak, medikuntza, dena elektronikoki egin dezakezu. Dena. Eta zan nahi duan elektroniko, zan nahi dut mobilean egin dezakezu. Eta hori guzti hori egin zan Estonieraz. Eta hor egin zuen azan azken batean, bultzatu interesa mundu guztian Estoniera edo Estoniak egiten zituen produktu horietan, eta Estoniarek dakate mentalitate bat. Gure ezberdintasuna hezkuntza da, gure ezberdintasuna kultura da. Mundu globalizatu batean ez du balio errusieraz edo arabieraz edo espainolez hitz egitea. Zergatik azken batean jende guzti horiek mentalitate nahiko antzerakoa dauka. Gu estoniarrak gara. Eta estoniarrak garenez, mundua ikusten dugu beste nazio batzuk ikusten ez duten, beste kultura batzuk ikusten ez duten moduan. Beraz, estonieraz sortuko dugu eta ingelesaren bitartez globalizatu, mundura eraman. Skype da adibide on bat jende guztiak ezagutzen duena. Skype sortzen da Estonian. Baina azken batean, estoniarrek egin dutena da, dazkate munduko startup per capita handiena eta beti prozesua berdina da. Estoniarrak gure kulturan sortzen dugu, gure kulturak ulertu gure kulturak sor dezaken idea batzuk estonieraz, eta gero hori inglesaren bitartez globalizatu egiten dugu beste jende batek eramateko. Eta horrek eramaten du guztia digitalizatu izatea
eta jendeak ikustea abantaila bat duela, prestigioa izatea. Ezenplu bat emango dut. Estoniak lortu ditu 15 unikornio txuri. Hau da, 1.000 milioiko balioa izatera heldu diran startupak. Horietako bat da Bolt. Eta Bolt adibidez egiten du Uberren alternatiba. Europako Uberren alternatiba da. Inglaterrako merkatura jun zirenean, jarri zituzten Londreseko metro guztian, kartel guztia jarri zituzten estonieraz. Eta hitz bakoitzak zer nahi zuen txikian ingelesez. Zergatikan saltzen dute beraien enpresa, gu estoniarrak gara. Gu hoberenak gara egiten dugun zentzuan. Estonieraz ikusten baduzu zerbait digitala, da German quality, da hoberena. Baina nik azaltzen dizut zer egiten dugun horrekin. Imaginatzen duzu Euskal Herriko enpresa bat euskaraz egitea zerbait inun? Horregatik da, 30 erabilien artean. Zergatik konturatzen dira, ez dela bakarrikan euskararekin egiten duguna, amamazar bat zaindu. Euskara, ze politxa da, euskara aintzinatekan detorre, baizik eta egiten dutena da, pentsatu eta Estonia erabili gauza modernoetarako. Horrek prestigiatu egiten du hizkuntza. Abiez, nire semeak 8 urte daukanak, ez du ingelesez hitz egiten. Estonian gizartearen 80% gutxienez 3 hizkuntza hitz egiten ditu. Eta errusiera, Estonia etniko gehienak errusiera kendu egin dute beraien burutikan, ez arrazismo kontuen gatikan, baizik eta hizkuntz txiki haundi bat delako. Azken batean, estoniarra bazera, zure etzai naturala, errusiera edo alemana dira. Hoi da min handiena egin dezaketzuna, Euskal Herri batean, frantsesa edo gaztelania, edo irlandez bateri inglesa. Baina hori kenduta, inglesa daukazu, esan dezagun, prestigio ematen duen moduan. Nire 8 urteko umeak, bere lagun guztien artean, nahiz eta ingelesa hor duten denbora guztian etxean entzuten dute eta dena, estoniarra erabili dute, bereientzako dela prestigio handina duen hizkuntza. Joko guztia jokatzen dituztenak beraiek estonieraz daude. Beraien komiki guztiak estonieraz daude. Beraien telebista programa famatu edo gehienak, maite dituztenak estonieraz daude. Mundu digital guztia estonieraz daukate. Eta atzerria etortzen direnean, edo atzerria juten direnean, ez dute ikusten zerbait hobeagoa dagoenikan beraietako baino. Gero denborarekin, 10 urte, 12 urterekin, inglesa hitz egingo dute 10 hizkuntza balitz moduan. Baina zure galderari erantzuna, azken batean da prestigioa duelako. Eta prestigioa du azken batean praktikoa delako. Eta bentaja batzuk ematen dizkizulako. Eta hori da azken batean ezberdintasun nabariena. Mi esker. Josu, galdera bat daukazu. Zer badago ez dute zen entzuten. Nek ere eskua altxata dauka, zakit. Barkatu. Bai, Bai, esaten nintzen lehenik eta behin eskerrik asko Enekori datu interesgarri horiek emateagatik. Eta gero nire galdera da, Estonian bizi den gutxiengo errusofono horrek, oker ez baldin banaiz 130 inguru dira errusofonoak, gutxiengo horrek estonieraz badaki edo guztiz impermeableak dira estoniar hizkuntzarekiko? Nik esango nuke 3 eratako errusiarrak daude edo lehenengo hizkuntza errusiara dakatenak. Lehendabizikoak dira Sobietar garaian estonera ikasi zutenak. Azken batean, estonera errusiar oso kultuak jun zirelako ere, Sobietar gobernuaren parte zirelako, armadako partera zirelako, eta estonian bizi zirenez, estonia ikasi nahi zutelako. Eta independentzia lortu zutenean, bai errusieraz eta bai estonieraz oso ondo hitz egiten zuten, eta estoniako aberatzenak errusiar estoniar hoiek dira. Estoniara abertzaleak, baino errusiera dakatena beraien 10 hizkuntzan eta estonieraz perfectamente hitz egiten dutenak. Eta nik esango nuke 110 bat inguruan direla. Gero dago beste 140 bat,
estonieraz hitz egiteko gaitasuna daukatela. Arazo bat dago, eta da, estonera, eta nik ere daukat arazo hori. Estonera hizkuntza tonala da. Hau da, estoneraz ondo ahoskera ona izate estoneraz oso zaila da. Eta estonerrek adibidez beste hizkuntza batzuekin oso toleranteak dira, baina estoniarekin ez. Orduan, existitzen da euskaldun berri, euskaldun zar, 20 aldiz handiagoa, estoniar berri hoiekin. Orduan, estonieraz hitz egiten dute, eta estoniarrak nahiko toleranteak dira, baina beti gogorazten dizute, hori ez dela benetako estoniar zarraren hizkuntza. Baina oso ondo hitz egiten dute, eta lanpostu guztietan daude, eta jende gaztea da. Jende horrek ikasi du, askok ikasi dute, hemen esaten duguna, B ereduan. Errusiar eskola askok, tailinen batez ere, B eredu hori daukatelako. Eta gero dago, euneko portzentai bat, esango nuke, euneko 50 dena, batez ere 55 urtetik aurrerakoek ez dutenak estonieraz ikasi. Eta batez ere, ekialdeko Ida-Biruma deitzen den probintzian bizi dira, Narva herri inguruan, eta naiz eta Estoniako independentzia lortzeko 1991 urtean egin zuten erreferendunean Estoniaren independentziaren alde egin zuten, ez zuten inolako interesikan estonieraz ikasteko. Gero Estoniako gobernuak euro bat bazuen Estoniara irakasten zen eskoletara zijoan, Errusiar eskolak beti egon dira diru gutxiagorekin. Orduan nik esango nuke Estonia edo Rusia horiek 100.000 inguru badira gaur egun, 100.000 erabat integratuak daude, eta 100.000 esango nuke, nahiz eta politikoki beraiek ez diren errusiarrak sentitzen, lehen esan duanagatikan, badakate arazo bat hor, badaukate. Baina hori be generazionala da. Jende gazteak, adibidez lagun oso bat daukat, adibidez politikoki Euskadi eta Kataluniaren alde gehien egin duen partidu politikoa Estonian, diferentziaz da partidu berdea. Nahiz eta boto kopuru txikia duen, Estoniarako oso praktikoak direlako, jarraipen handia du partidu berdeak. Eta partidu berdeko Timur Sakitov nire laguna, Errusiar Estoniarra, hitz egiten du estonieraz, azentuarekin, baina estonieraz hitz egiten du perfectamente. Beste dozen estoniarrek duen baldintza berdinak ditu, bai boto ematerakoan, bai lan egiterakoan, guztian, baina beti gariko zaio errusieraz hitz egiten duela. Nahiz eta estoniar abertzale ikaragarria izan, eta era berean Katalunian independentziaren zalea eta Euskadiren independentziaren zalea. Erantzun dut, Josu? Bai, mila esker, oso ondo. Bai. Nik adibidez, orain dela 10 urte edo gogoratzen naiz argiak, uste Lander Arbelaitz izan zela artikulu bat egin zuen, Errusiako hiztunen defentsan. Eta euskaldun moduan nik ez nuen ulertzen. Azken batean izango litzatekelako ekibalentea Euskal Herrian, espainolak zenolako bizitza miserable dakaten Euskal Herrian, euskara ikasi behar dutelako. Eta hori euskaldun batek egitea badakite empatia arazo bat izan litekela batzutan, eta euskaldun horbetek agula empatia alako kasutan, baino esan dezaket, Estoniako errusiarrak ez daudela marginatuak, eta esan dezaket, ikasi nahi duenak aukera duela. Gainera, benetako aurkezpena bidaltzen dizudanean Antsorekin eta gero, horre jartzen ditut estonera ikasteko dauden laguntza guztiak. Nik adibidez Facebooken etorri zaizkit lagun pila bat, edo jende pila bat lagun bihurtu dena atzerritarrak euskara ikasi nahi dutenak, eta euskaraz ikastea atzerrian bazaude oso korapilotsua da. Estonieraz ordea oso erreza da ikastea, eta gobernuak ematen dizkizu laguntza guztiak. Kanpotar ikaste bat zarela, Euskalduna, Estoniako unibertsitatea zoia zela, dena doainik dagoa zela. Afrikako beltz bat zarela eta lan egiten duzula Uber batean, doainik daukazu estonieraz ikastea. Estatu Batuetan zaudela, doainik daukazu. Beste desberdintasun bat, gainera oso importantea euskera eta estoniaren altean.
Euskaldunok emigratu egiten dugunean eta atzerrira joeten garenean, esan dezagun estatu batuetara, zer sortzen dugu? Restauranteak, festak, Basque Fest, eta olako gauzak. Estonerak atzerrira joeten direnean zer sortzen dute? Ikastolak. 37 eskola daude, atzerrian, estoniar komunitatearenak. Eta batzuk dira, adibidez Bruselaskoa da eskola erabat estonieraz dena, gero uste dute frantsesa eta flamenkoa ere erakusten dutela, baina estonieraz da guztia. Eta gero daude beste herrialde batzuetan, naiz eta estoniar gutxiago daudenak, ez Nova Yorken gutxiago daude, Kanadan gehiago daude, eta domekako eskolak dituzte. Eta umeak bidaltzen dituzte estonieraz ikasteko eta beste ume batzuekin estonieraz egiteko, ez bakarrikan etxean, hizkuntza ez galtzeko. Euskal Herrian uste dut ikastola bakarra dakagula Boizen, eta bereekin tratu izan baduzue, azken batean Euskal Herritikan laguntza gutxi daukate, eta ez aiolako garrantzikan ematen. Zati duzu euskaldun bateri, ikastola dakago Boizen, bai, ze gauza kuriosoa. Eta estoniar bat juten bada Torontora lan egitera, lehenko gauza galdetzen duena, nun dago eskola, estoniar eskola. Mi esker. Gorka, zehuzte komentatzeko edo? Bai, galdera txiki bat edo handi bat. Hiritartasuna eta hiritartasun digitala jakik ere dela zerbait kanpoko, pixkat kapitalak edo inbertsioa jasotzeko asmatutako zea bat, nola gurutzatzen den pixkat hizkuntzaren gai honekin. Biak, bi galdera bikoitza da, hiritartasuna eta hiritartasun digitala deitutakoa. Hori da galdera. Bueno, hiritartasun digitala da estoniarrek erabat barneratuta daukaten gauza. Batez ere, eta estoniarrak erabat, nola esan hitz batean. Estoniarrak ez dira taldean lan egiteko onak. Individualitatea oso garrantzitsua da Estoniako identitatean. Eta Estoniako gobernuak esan dezagun estatu digitala sortu zuen bi premisen gainean. Bat, Estonia guztia digitalizatuta egon behar da, egunen batean errusiarrak boltatzen badira eta inbaditzen baditu guzti, estatu guztia atera ezakegulako herrialdetikan. Eta bigarrengoa da, estatua ezin liteke zure bizitzan sartu, zergatikan datu guztiak ez dira estatuarenak. Hau da, zuk sartzen baduzu Estoniako Estonia hortan edozein datu pertsonal, datu horiek ez dira estatuarenak, dira zureak. Eta zuk daukazu blockchain bitartez, jakitea nork eta zergatikan begiratu ditun zure datuak. Eta horrek sortzen duena da, esan dezagun, accountability, ez dakit euskeraz nola esan. Hau da, jakitea estatua zuretzako egiten duela lan, eta ez beste alde batean. Eta horrek egin duena da, azken batean, estoniarren artean identitate digital hori benetan garrantzitsua izatea. Zergatik ez dute nahi denbora galdu beste gauz batzuetan. Ez dakit horre erantzuten zure galdera edo ulertu ez duan. Gorka. Bai, parte bat bai, baina horrek hizkuntzarekiko eta kultura artekotasunarekiko dakan harremana. Eta bestea zen, ez bakarrik digitala, baizik eta hiritartasuna, zailtasunak edo ez, integratzeko pertsona bat, arrazismoa, hizkuntza eta gero arlo digitala ere bai. Bale. Estoniar gizartean integratzea oso zaila da. Oso zaila da, zergatikan estoniar gehienek, eta hori da gauz bat ja hizkuntzarekin baino harago doana. Estoniarrak beraien lagunak eta beraien zirkuluak oso motzak dira. Laguntasunerako dazkate bi hitz. Bat dala tutaf, laguna, eta bestea lagun maitea, sopra. Eta estoniarrek gehien 5 lagun dituzte, eta beste guztiak dira ezagutzea dituzten jendeak. Orduan, zu kanpotikan basoiaz, beraien laguna izatea, hizkuntzaz aparte, zaila izaten da. Argi dago, hizkuntza bera hitz egiten baduzula, estoniaraz hitz egiten baduzula, integrazio askoz ere azkarragoa izango dela. Baina ez da izango sekula santan integrazio osoa. Eta zure ume adibidez errusiar estoniara bada edo georgiarra bada, baina eskolan ume estoniarekin egon bada, integrazioa beti izango da oso azkarra eta betirako. Azken batean hor barruan dagoelako.
Arrazismoa, zoritxarrez bai. Estoniarrek dirua egin duten neurrian, halako arrotasun indezente bat ere sortu da, generazio gazteetaten, batez ere, 1991 urtean, estoniarrak ziren pobreak, ezin duzte imaginatu ze pobreak ziren estoniarrak. Eta bazekiten intelektualki eta hezkuntza mailan, Europar guztiak edo gehienak baino askoz ere aurreratuagoak zirela. Eta horrela juten zian, eta beraiek zuten diruagatikan, lortzen zuten edozer gauza erostea, edozer gauza egitea, eta horrek sortu zuen alako, nolabaiteko kanpotarrekiko nolabaiteko amorru antzerako bat sortu zuen. Eta ez da fisikoa, ez daude erasoak, ez daude, ez dakit nola esan, arrazismo esplizitoa, baino badago mantendu ezagun distantziak alako gauz bat. Eta hori evoluzionatu egin du, eta badago gizartearen portzentail bat, nik ezagun nuke, 20% bat arrazakerian sartua dagoena. Beltzak, arabeak eta jende guzti hori banandu behar dugula gure gatikan. Eta partidu espresio politiko badaukate, ekre partidu politikoa, eta gizartearen 17% ere ematen die beraiei botoa. Baina ere gertatzen da, partidu horreri boto ematen dion jende askok, boto ematen diola, azken batean beste partidu guztiak pro-europeistak dira, eta beti hitz egin dute globalizazioaz eta Europar batasunaz eta halako gauzetaz, eta estoneri buruz hitz egiten gutxi edo bakarra da azken batean arrazakeriaz eta eskubi hortan hitz egiten duen partidu horrek. Orduan bai, badago halako arrazakeri bat. Eta gero kultur mailan hitz egin da, bai, Estoniako gobernuak gero emango dizuen aurkezpenean agertuko dira zenbakiak, baina normalean liburuak eta esan dezagun kultur industri guzti hortan dirua jartzen du bestela ez litzatelako posible benetako estoniar industria bat izatea estonieraz. Eta orduan bai dago diru laguntza potenteak daude, estoniarren artean esan dezagun estonera erabiltzeko eta hori, badago laguntza artifizial bat. Azken batean, usteet danera pasadan urtean 3.500 liburu eta liburu txiki argitaratu zirela Estonian, eta bakoitzak media 700 kopi izan zirela. Ale bakoitzeko, edo liburu bakoitzeko 700 ale saldu zirela. Orduan, argi dago industria bat dagoela, baina argi dago ere industria hori laguntza publikoa behar duela, bestela ez litzatekelako posible izango bizirik mantentzea. Esan dizazuke dana da, adibidez, liburu gintzan, gutxi gora bera 100 enpresa daudela, publikatzen dituztenak, eta beraien, esan dezagun, profit edo esan dezagun beraien irabaziak, gutxi gora bera, inbertizioen 3 edo 4 bakarrik direla. Eta lata guztiz, 100 enpresa baino gehiago daude, hortara dedikatzen direnak. Carmelo, nazunean. Bai, arratsaldeon. Eneko arreta zentzun dut zure azalpena eta notak ere hartu ditut. Da, gelditu zaidan inpresio bat, beti saiatzen gara konparazioak egiten gure egoerarekin da bar. Ez dakit, galdetu egiten dizut. Hartu dan inpresioa da, Estoniaren kasuan, beste hizkuntza eta kultura bat gainetik kendu baino, gehiago izan dela, beraiek herri baztertu bat, behe mailako herria, isolatua izan dalako batean, hizkuntza eta kultura propioa garatzeko aukera izan dutela. Eta baliatu izan dira, independentziaz batetik, baina bereziki interneten egindako bideaz, eta hau da. Ez dit inpresioa ematen, gure kasuan gertatzen denaren kontrara, gainean esarri, eta gu beste kultura batean integratu gaituen hizkuntza eta kultura bat gainetik kendu beharra izan dutenik. Nola baita esan. Hori inpresio hori hola da edo
edo zerbait gehiago azaldu behar da. Bai, zerbait gehiago azaltzeko badago, baino bai. Alde batetik bai, zegatikan, claro, ezberdintasuna da, Euskal Herriak 18. mendera arte, bueno, ez zazpi herrialdeak, baino gehienak askatasun bat izan zuten Estoniak izan ez zuena. Eta beraiek sufritu zuten arrazismo horrek isolatu egin zien, erabat. Ezin zutelako, Alemana ikasita, beren gizarte maila aldatzea. Baina egia da, beraiek ere, errusuak sartu zirenean, eta errusieraz eta hizkuntzaren bitartez, eta erlijioaren bitartez, egatu zirenean estoniarrak integratzen, estoniarrak ez zutela egin. Eta borroka egin zuten beraien identitatea eta hizkuntza izateko. Etzan izan Euskal Herriak jasan zuen, esan dezagun, egoera, baina baita ere da Euskaldunek dirua egin zutenean, hizkuntzari eta hezkuntzari eta euskerari ez ziotela eman gehiengo batean, estoniarrek egoera hori izan zutenean eman zioten balioa. Orduan, egia da, ez zutela izan Espainia bat, Frantzia bat, 1000 urtez beraien identitatea inposatu nahian. Baina egia da ere, Euskaldunok aukera izan dugunean horreri aurre egiteko, beste goz batzuei balio handiagoa eman diogula. Momentu batean erlijioa, Frantzia Errevoluziotik 19. mendera arte, eta gero ere, esan dezagun, klaseko ezberdintasun horiek garrantzi handiagoa izan zutela, hizkuntza baino, 20. mendearen hasieran eta aurrerago. Eta bai, desberdina da, baino nik hartuko nukeena da azken batean da hizkuntzari eta hezkuntzari eta sorkuntzari bere hizkuntzan ematen zaion balioa, batez ere mundu globalizatu honetan. Gero Sobietar garaian ere izan zuten zapalkuntza, depende zein zan urtea zapalkuntza izan zuten, baina egia da frantziarrek edo espainiarrek egin zutenarekin konparatuta aldekotasunean ez dagoela. Hori argi dago. Mi esker Eneko, badago beste galderarik edo... Bueno, hemen utzi dezakegu, mi esker Eneko... Azkeneko gauz bat egineko nuke. Ados. Eginen dituzke komentario batzuk, adibidez, ja pizkatxo bat hemendikan kanpora gaudela, esan ezagun, eta da, adibidez, Euskal Herria eta Estonian arteko ezberdintasunak. Oin dela urte gutxira arte, egin da, eta egiten da, oin dela 10 urtetikan, Txakoli Fest. Euskal Herriko Txakolinaren festa Tallinen. Eta Euskal Herriko kultura saiatzen dira azaltzen Txakolinarekin batera. Enpresa pribatu bat da. Emakume batzuk, Txakolina aurkitu zutenak Euskal Herrian, eta erostu dute Txakolina bakarrikan beste emakume batzuk ekoizten duten txakolindegi batetikan. Eta beren idea zen Euskal kultura estonarrei azaltzea festa honen bitartez eta janaren bitartez. Eta saiatu ziren hainbat urtez Euskal musikalariak ekartzen eta Euskal kultura azaltzen taien evento potente bat egiteko hor baruan. Euskal Herritikan inork ez zien kasurikan egin. Eta estoniarko praktikotasunean egin dute Taste of Spain. Espainiak egiten die gaur egun beraien advertising guzti hori hor barruan. Benetan, askotan ez gara konturatzen Euskal Herriak duen potentzialitatea kanpoan eta ez dugu ikusten duen balioa. Amama pelikula Estonian azaldu zanean, edo egin zenean, hango esan dezagun KOF deitzen da bere itakaten zinema festivala, eraman zutenean, estoniarrek euskaldun pelikula moduan saldu zuten. Zinemak 500 pertsona zitun. Pelikula bukatu, eta Ibartar biola jotzailea jotzen duen momentuan, dena beltzean gelditzen da, eta ez da inor mugitzen. Bukatzen da pelikula,
eta estoniar guztiak jaiki egiten dira eta txalokazten dira negarrez, eta ez nago exageratzen. Eta, azaldu nahi duana da, euskal kulturak baduela potentzialitate ikaragarri bat globalizazioan, guk ikusten duguna eta guk egiten duguna beste herri batzuk erabat ulertu dezaketena. Eta hori da gauz bat, Euskal Herritikan ez dana behar den moduan ikusten edo egiten. Eta, bueno, azken batean, gauza asko, Estonia eta Euskal Herria ezin diteke konparatu. Egoera desberdinak dira eta gauz desberdinak dira. Baina kompatibilitatea, Estoniarrek gauza asko oso gaizki egiten dituzte. Guk oso ondo egiten ditugunak, eta viceversa. Eta hor, nik batez ere Estonia hizkuntzari eta estoniar kulturari abantela handiena ikusten duana da, beraiek nola erabiltzen duten hizkuntza globalak izateko. Eta guk erabiltzen dugu amama bat balitz moduan. Ez dugu potentzialitate hori erabiltzen. Eta hori lastima bada, pena bada. Bai. Bueno, gaurkoari amaiera emango diogu. Mila esker Eneko zure aurkezpenagatik eta Gorkari ere hor ideiak eta biltzen egoteagatik. Bueno, besterik gabe gogoraraztea, datorren asteartean ordu berean, Kataluniari buruz arituko garela, Eba Ponsekin, eta, bueno, gonbidatuta zaudetela, konektatzera, eta bixe, mila esker gaurkoan konektatzeagatik. Bale, zuei. Gero arte. Agur.